Estatuak bestalde 7/2026 errege lege dekretua onartu zuen joan den martxoan, nazioarteko energia krisi horren aurrean premiazko erantzun gisa, gizarte babesaren, laguntza ekonomikoaren eta egiturazko eraldaketaren eremuetan politikak artikulatzeko. Kalte beratasunak murrizteko, hornidura bermatzeko eta transizio energetikoa bizkortzeko helburuarekin. Ongi etorri izan daitezela, eta geroa baitik planteatu genuen bere garaian Nafarroakoak horiek osatzera etorri behar zirela, eta horregatik positiboki baloratzen ditu gaur eztabaidatzen ari garen proposamenak. Geroa bain gutxienezkotzat jotzen ditugu, ez baitugu zalantzarik gatazka luzatzen bada beste neurri osagarri batzuk hartu beharko direla, lehen sektoreari eta nekazaritza eta industria sektoreari laguntzeko. Eta egoera horri aurre hartuta, nekazaritza kontseiluak lantalde bat sortu du Irango gatazkak lehen sektorean duen eragina aztertzeko, eta Jerdi sailburuak aurrera egin du krisi honek izango dituen ondorioen arabera sektoreak planteatzen dituen neurri fiskal berrien eta zuzeneko laguntzen eskarari erantzuteko. Eta beste batzuk, suberanatasun energetiko handiagoa lortzen joateko, gure kanpo mendekotasuna behin betiko usteko. Duela 4 urte, Errusiak Ukraina inbaditu zuenean edo oraintxe bertan Persiar golkoan gertatzen ari dena berriro gertaz dadin urte gutxi batzuk barru.